Grabatzen ari garen unean gaueko 11:24 minutu igaro diren honetan, Artolak eta Larrazabalek Gasteizko hogeta pilotalekuan jokatu duten buruz-buruko txapelketa nagusiko bigarren finalerdiaren analisia egingo dugu. Iñaki Artola zen favorito eta ez du usik egin 22 eta 12 irabazi ostean eta honen bestez bere lehen finala jokatuko du, gogoratuko dugu 2021 urtean ere Iruñeko Labrit pilotalekuan Beñat Ustaren aurka finalerdia irabazi ostean finalera sailkatu zela, baina gero min hartu zuen partida horretan zehar eta horrek eragotzi egin zion Bilboko Bizkaia pilotalekuan, hain zuzen ere orain aurkari izango duen Jokin Altunaren aurkako final hori jokatzea. Gogoratuko dugu batetik Iñaki Artolak partida erabakigarria irabazi ziola Peio Etxeberriari joan den igandean Eibarko Astelena pilotalekuan 22 eta 11ko emaitzarekin. Iker Larrazabalek berriz azken partidan kolpe gogorra jaso zuen Iruñeko Labrit pilotalekuan Javi Zabalak 22 eta 7 irabazi ostean, eta honen bestez bi pilotariak oso dinamika ezberdinetan iritsi direla esan daiteke. Partida hasieran, badakigu biak ahal handiko pilotariak direla, pilotari oso indartsuak, bigarren hirugarren kuadroan pilota hartzen dutenean asko luzatzen dute, eta lehendabiziko tanto horietan Larrazabalek etekin handia atera dio sakeari. Sakeak azpi-azpitik ateratzen zizkion, Artolari hankekin asko jokarazi dio, Iñakik zazpigaren kuadrora eta askotan jaitsi behar izan du pilotak jasotzera, eta gero bigarren pilotakada horretan batez ere Larrazabalek hasieran asko aprobetxatu du. Gerora baina, partida hasieratik elkarri opari handiak egin dizkiote, 6 eta 2 aurreratu da Larrazabal, baina gero hortikan aurrera partida erabat aldatu da. Iñaki Artolak sakea hartu duenean esango nuke askoz ere esperientzia gehiagorekin jokatzen hasi dela, gainera tantoak ere gogorrak izan dira, eta tanto gogorrak izaten direnean askotan fisikoki gehiena den pilotariak eraman ohi du saria, eta kasu honetan Iñaki Artola fisikoki Iker Larrazabal baino gehiago dela kontuan izanik hori ere kantxan islatu da gerora ere. Eta 12 eta 9 aurreratu da Artola, hor gainera Iker Larrazabal opari asko egiten ikusi dugu, jada nekatuta, eta Iñaki bera ere, oso lotuta hasi dira biak, egia esan partida ez da ikusgarria izan, emozio handikoa bai, hasieran Larrazabal jarri delako aurretik eta gero Iñakik buelta eman diolako, baina orokorrean elkarri opari asko egiten eta apur bat ikusten zen ez zenolako mailako partida zen, ze garrantzi zuen norgehiagokak, eta oso garrantzitsua zen psikologikoki eustea, teknikoki ez ezik. Eta gero Iñaki Artolaia da jaun eta jabe izan da, 18 eta 12 aurreratu da bigarren etenaldi horretan, hor Larrazabali esango nuke lehen zatiko tanto gogor horiek asko erasan diotela, bigarren zatian ere Iñaki Artolak bere eremura eraman du partida, eta bigarren zatian esango nuke Artolak bere esperientzia maigainean jarri duela, eta horrez gain erakutsi duela lehen mailako pilotari handi badela. Ez une horietan gauzak kudeatzen eta partida kudeatzen jakitea ezinbestekoa da, are gehiago etzarenean ongiari, ez bata eta ez bestea ezpaitziren ongiari eta konfiantzaz larri xamar ari baitziren, eta hor Artolak bere esperientzia erakutsi du. Larrazabal oraindik ere badakigu gaztea dela, lehen finalerdia zuen goi mailan, eta batez ere bigarren zati horretan nabaritu zaio ezin zuen agindu, abaguneak zituenean ere ez du tanto amaitu, eta Artolak berriz naiz eta opari batzuk egin dituen askoz ere gehiago asmatu du, eta horren ondorioz 18 tantotik aurrera ja zuzenean 22 joan da, azken tanto horietan erabat motibatuta ikusi dugu, oso asmatzen, eta hor benetan partida taktikoki behintzat Artolak partida paregabe egin du, esan dugun bezala akats askoko norgehiagoka izan da, baina Artolak esperientziarekin batez ere aurrera atera duen partida bat izan da, inolako erakustaldi, aparteko erakustaldirik eman gabe. 22 eta 12 Artola finalean, esan dugun bezala bigarren aldiz izango da alegiarra hor Bilboko Bizkaia pilotalekuan ekainaren batean Jokin Altunaren aurka. Tolosaldeko bi pilotariak elkarrekin gurutzatu dira berriro ere
4 urteren ostean, eta orain espero dezagun, eta alaxe desio dugu denok, eta alaxe gertatuko dela uste dut nik ere, biek jokatuko dute, biek izango dute kantxan egoteko aukera, eta bien jarraitzaileek ere egun eder batetaz gozatzeko aukera izango dute. Gainera biek ala biek lagun asko badituzte komunean, oso ingurukoak dira, oso hurbilekoak, txikitatik elkar ezagutzen duten bi pilotari, eta final ederra izango da inolako zalantzari gabe. Eta ezin dut bideo hau amaitu Iker Larrazabal noski aipamen berezi bat egin gabe. Sekula ez da erraza izaten binakako beserieko txapelketa horretatik kanpo geratzean, gero lehen mailako aurre kanporaketa saiestu zuen Larrazabalek, hau da enpresak ez zion jarri, zuzenean final 8renetan sartu zen Joseba Ezkurdiaren aurka. Aurreko astean binakako txapelketa irabaztetik zetorren Joseba Ezkurdiaren aurka neurtu behar izan zituen indarrak, Azkoitian hasieran larri ibili zen, gerora baina erakustaldia eman zuen eta Joseba kantxatik atera zuen, azkenerako sufritu zuen, baina ligaxkan sartu zen 22 eta 21 irabazi ostean, gero Jokin Altuna eta Dario bezalako espezialiste irabazi die, eta benetan buelta harrigarria eman dio Larrazabalek, erakutsi du enpresak zergatik ematen dion hainbesterainoko konfiantza, erakutsi du lehen mailako pilotaria dela eta etorkizunean ere hala izango dela, eta naiz eta oraindik gauza asko dituen egiteko eta bide luzea duen txapel horiek borrokatzeko, berandu baino lehen bakarren bat iritsiko zaiola, edo behintzat borroka horretan egongo dela, horretan ez dago zalantzarik. Beraz, 22 eta 12 Artola finalean, Larrazabal berriz txapelketa ederra egin ostean, nik uste pozik egoteko moduan dela.